Kaixo eta ongi etorri gurera, gaurko otordua Zumarragako Etxeberri jatetxeko sukaldariak prestatuko digu. Kaixo Bixent, zemoz? Kaixo, ondo. Ondo? Bai, primero, zuekin beti guztua. Ze ondo, pozteko gara, baiet. Ikusten de, gaurko errezeta bai berezia izango ala, berezia, eta goxoa, ziur. Bueno, azkenen egaluzekin inbar dugu errezetatxo bat, eta gero berdura batzuk edo garaiko produktukin salteatu bat, eta hinojo saltxa batekin. Aha, hau da hinojoa. Bai. Ze berezia dan, Bai, dauke ulertzeko anis puntxu bat edo ulertzeko pernot edo zapore hortakoa, eta bueno, azkenen neurrin kipulinakin eta gero espinakin eta esnegainakin saltxatxo bat ingo deu, eta bueno, saietuko da nahiko ekilibrauta ateratzeko. Baina askotan erabiltzen ez dugun zerbait da, Bai, hemen gutxitan, gu saltza batzuk iteko edo adibidez gure jatetzen bihirak hinojokin egiten ditugu, baina bestela igual ez dauke ohitura gehiago. Ondo jote zaio arrainai, beraz? Bai, nik uste baietz. Aragi baino gehiago. Bale, hemen ikuste dugu galuzea, bendreskak. Bai, bendreskak jarri dugu. Eta... Bueno, kasi ja martxan jarri barko geha. Oin, tomate garaien gare, eta kasi eskaldatu, azalak enduko diogu, eta gero laukitan ningo diogu. Azkenen... Atzen gurutze ingo deu. Korte txiki bat, inoan gu baino gehiago daki. Irakiten hasten danen, sartuko dugu, eta atean, izaten da gero kokzioa mosteko ura eta izotzakin ateatzeko, baina oso paso azkarra izango da, eta garai honetan nahiko azal fina daukate tomatea, eta rirra kenduko dugu pasatu gabe. Prestatuko ten platetxo bat. Eta ni bitarten hasiko naiz esan dakoa, saltxa martxan jartzen. Olio pixka botako dio. Horrela nahiko dogillo behar du. Irakiten da honen, bai, hoixe. Jarriko deu. Olio txorrotatxo bat botatzen badiazu mesedez. Zuk esan, Holaxe, nahikoa. Eta esan deuna, kipulin pixkat, proporzion, azken kipulin txiki bat erabiltzen dugu, hinojo erdi bat edo, bestela igual zapore gehiagi hartu. Hoixe. Fin ingo dugu, eta ingo duguna da pixkat errehogatu, oliotan pasa. Oliotan dago, sartu ingo dut? Sartu dezakezu, hoixe. Horrela, dugu. Botako dugu. Azken lapiko pixkat txikia aukeratu dugu. Baina, buelta, baina, seitun, esate dizute, oso azalfina dauke, ja, atatzeko mun, ja. Ikusten duzu ia, ez dutela lanik egiteko. Oso ondo. Eta hinojoa kenduko dugu, ontzia beztu bezartako bali beharria, Eta esan duguna, azkenen hinojo erdia erabiliko dugu, erdiko pulpa. Ikusten duzu, errex kentzen dala, azala. Azkenen lanik gabe, gero beste garai baten erabiltzen ditugun tomatek temporadaz kanpoi bai diela gogorrago eta nahiz eta eskaldatu batzutan kostatzen zaio pilo bat, baina bertako tomatea hortako oso ona da. Hau, laukita, Bixen? Bai, nebezu erditik moztu, gero barruko pepitak eta kendu, eta gero azkenen haragikin gelditzen geha. Txaria bat hartuko dugu. Honaxe. Asko ez dauzke, baina, hauek enduko izutuko. Pixkat, gero nola untxukin eta zaintzuri berdekin eta inbar deune salteatu bat, bestela ura bezala botatzen dugu. Zaporez eharra izango da, berdina, baina saietzen geha pixkat salteatu alde horrago. Ura edo likido hau kendu ingo da. Bai. Aprobetxau dezakegu gorde eta gero tomate saltxa batea bota edo... Gehiago garbitu behar da? Ez, hori ondo dago. Hau, gero garbituko dugu, vamos. Horaxe. Eta esan duguna, pixka errehogatuko dugu. Badakit zein deten gaizki, moztu behar nun bestera da. Beste sentido bat, baina, lasai asko. Erditik moztu eta gero pepitak ere, betu, egoten da beste truko bat, mozten dugu hemendik. Claro, guain kontuatu naiz. Moztu dezakegula hemendik, eta gero, holaxe, eta ja, pusketa hauek ateatzen ditugula. Holaxe ere, beste trukotxo bat dago. Dena ez dauket ikasitanik, Ikasita, baina, azkenen ea... Gero kontuatu nahi zan, guain pepita guztik izin dituk. Holaxe. Bale. Azkenen, sukaldari baino gehiago ikasi behar dezu hemen. Ez ikustezu guendikan asko falta zaitela.
Azkenen batekin bestekin, azkenen munduko truko guztik ikasteko. Bai, baina gero erabili behar ez azuteko. Hoixe, etxen guztua egongo die zurekin. Bai, galetzea besteik ez dut. Hola, xe. Txikigoa komeni da? Ez, oso ondo, bere puntxundare. Eta bitarten, inbar ditugu gero patatasko gaietak edo teja bezala. Ingo deuna da patata egosi, eta egosita daunen purea koladore pasa zapaldu bezala, eta pure hori laben sartuko deu esaten dana, deshidratatzea, bere ura kentzea. Eta edukiko dugu, lau bat ordu, ez dakit, 80 gradutan edo lehortu arte, pasta lehor bat gelditu arte. Eta gero patata horiek frijitu ingo ditugu. Bale. Eta nahiko berezia gaurko horrezeta, Bueno, pixkat elaboratuagoa bezala, baina nik uste gehiagi komplikatu gabe. Gero badezu ur pixka botatzen badiazu mesedez. Eta zen deuna. Patata txiki bota presei gabe biliko bagina, igual patata osoa botatzen du, nahikoa. Hola, xe. Da justo egosteko. Bale. Xamurrak darenen, kolatu, txikitu. Honei ez dio ez olioik, ez gurinik ez ezer botako, Nahi deu deshidratatzea, lehortzea ura, baina grasa bat botatzen badio ja efektu desberdina da, eta ja ez da lehortzen behar den bezala. Bale, orduan uretan irakin, eta gero txikitu. Bueno, hau ja pixka arroba. Gatza bota diozu edo... Gero botako dio bestela, bere puntio jarriko dio gero. Hau pixka rehogatu dugu, eta sagar ospina botako dugu. Sagardona barkatu. Sagardoa? Sagardona. Bale. Mentxe daukeu tomatea. Eta bitarten, nahi bedezu, zeintzurik... Txikitu. Zuritu eta txikitu. Bale. Erditik bera zuritu, porque goiko partean normalen nahiko xamurra izaten da, eta ez do behar. Eta gero, hau, 3 pusketatan edo. Bale. Hemendik, bera. Bai, hoixe. Baina, ni honekin naiz moldo. Bakoitzak gustatzen zaionakin. Ondo moldatzen danakin, batzutan ez da... Horrekin moldatuko naiz. Bestela beste trukot, eskune eduki beharren jende asko eskune... Horre... Eta hola, lortzen dezu ez puskatzea. Bixen zaiena, jarri jazula bai puskatu nik baina hau, hoxe. Guazinen, honekin ohituta gare. Bai. Hala, indar pixkate inbartzaio, indar pixkat. Baina honek indarra inezkeo puskatu ite? Ja. Azkenen da, hoxe, truko hartzea, nola gu asko nahi batzu saiatu eta bestela nik ingo dut. Lasai asko. Ez detena da, hau puskatu nahi. Hola, xe. Betxo, azkenen nikien ikasten da. Bai, baino. Guri gertatzen zaigu, segun ze gauzekin igual ez gain ondo moldatzen, eta gero beste gauzekin erresago egiten dugu. Hola, xe. Nahiko, azkenen esate izute, nahiko xamurra dare, eta ez dago igual ere arazoik. Hau, atope jarriko dugu, lehen bailen egosteko. Hau, punta hau ez da... Ez, porque azkenen xamurra, azkenen aritxok beko parten edukitzen ditu normalen. Hola, xe, hau egosten jarriko dugu. Eta hau, hinojoa eta kipulina, ospinakin murrizten edo, bai. Azkenen, lehor utziko dugu, bakarrik ospin zaporea usteko. Eta gero esan deuna, gero esne gaina botako dio. Hola, xe. Bitarte jungo geha lanak aurreatzen, salteatua ikeko. Nola moztu behar da hau? 3 pusketatan. Bastoietan edo, holako pusketatan. Hau erditik adibidez? Bai. Orduan igual luzek lautan edo. Bale. Eta nahi ere salteatutan eta beti pixkat irugiar, pixka botatzea gustatzen zait, bizigarria ematen diola berdurai. Hola, xe. Jungo geha lanak aurreatzen. Zaintzurik. Hola, xe. Eta hori nahi badezu, ontxok eta erremolatxa pixkat ekarri dut. Bai. Hau ere laukitan moztuko dugu, honen tamainon. Hemen utziko dizut. Txiki baten. Eta ontxok ni txikituko ditut. Azkenen denak testura o tamaino berdinen edukitzeko. Hoixe. Hoxe. Utziko dugu.
Ja, minus, bost. Ikustean bezala, ja hemen ez dago ez ospinik ez jaia lehorra dago, ordu noin ez ni gaina botako dio. Vale. Eta utziko dio infusionatzen pixkate, bere zaporea berdurana ateatzen. Vale. Gero azkenen, ez negain, bueno, saltza, bai, bueno, ez negaina indarra dukiko do grasa puntxu hori, baina gero plateren ere gehiagik ez dugu jarriko. Azkenen da, zaporea emateko, ez da nahi saltza bat izatea, osea, sopa bat bezala jatekoa eta bete ikendonik. Bustitzeko bakarrik. Txiki egokitia komeni da? Ez, oso ondo. Nahi baizu, tomate ondo nolaia egosita daun lehendikan. Vale. Egosita daun, baina bakarrik momentun salteatu eta punto. Oso ondo. Eta salteatzen deunen, lehendabiziko gauzana ingo deuna da... Zainzuriak. Zainzuriak, hoixe. Eta jake osagai guzti horiek dauzkeun, igual salteatua prestau ingo deu eta baztertu. Zartai handi edo, bueno. Ondan, ertainen. Oso ondo. Olio pixka botako diogu. Geixo? Holaxe, nahikoa. Beldurra ez beti. Beldurra ez, gehiago gatzen baduk entzen diogu eta jazta ez da baino garazoik. Gaina igual bate, gustatzen olio gehiagokin nahizta gero kendu. Azken dauket ohitura ere, igual, olio askokin lanikia, baina gero platerera saiatzen egin gutxi botatzea. Azkenen kentzea, bai. Hau jarriko dugu infusionatzen, azkenen bere zaporea hartzen. Eta, bueno, patata, egosten dauke bat tope. Patata, saltxa hemen, ikusten duzu, bai da. Oso ondo. Lehendabizi esan deuna, irugiarra. Pizka gorrituko dugu. Eta gorritzen danen, zainzuria botako ditugu. Eta horiek, minutu eta erdi salteatu eta gero ja pixka xamurra darenen, botako ditugu beste osagaia, kontxuk ja potxauta darenak, eta gero tomatea eta erremolatxa. Horrek kolore asko emango dio, Kolorea eta dauke azkenen erremolatxa zapore berezi gozo, ez dakit, esango nuken, ume bati esateko ze zapore dauken, lur zapore bezala, dauke estilo hortakoa. Eta batzutan igual kostatzen da zapore hori ohitzea, baina gero ensaladatan eta segun ze plateretan eta saltxetan. Baina bai daukela, Bai, dauke puntxu hori. Oso ondo. Ja, zainzuria bota dezakeu. Ja, behin gorrituta pixkat. Pixka saltatuko dugu. Eta gero dena bat daukeunen gatz puntxua jarriko dugu. Bale, bai, irugiarrak bai emango dio berea. Behituko dago, patata juten da negosten, oindikan pixka buelta zaio. Bale, buelta. Bueno, salteatzen zukin. Salteatu behar bada zukin, nik kutsarakin dukiuket. Gu ere zikintzen dutena, salteatzen dugunen ere. Zukaldea zikin behar da, bestela... Bai, normalen ez duna zikintzen edo gutxi kendo edo oso txikuna da. Oso ondo bai. Hola, xe jarriko dugu. Bai. Nik uste ja zainzurik, nik, krokanti edo pizka krokante gustatzen zaizkit. Así que tomatea eta erremolatxa bota dezakeu. Bai, azkenen osagaiek ja hauek inda dare. Hola, xe. Betuen, hau ere bakarrik bokau gozoa daukeu. Bai, jateko. Zango nuke. Oso ondo. Oina gatza bota dezakeu. Nahi izan ezkero. Bai. Ez hau sartzen, Azkenen puntutxo bat, gero behar ikusten gehiago behar dola, botako diogu. Bale. Eta berotu, da salteatu azkar bat, zapore guztik bat itxeko. Eta hori ja, baztertuko dugu gero, enplatatzeko momentu. Ikusten duzu, ze itxura duken, Indezako plateren jarri zioze, eta gero beste guztia jateko, ez dakit bol baten guarnizio bezala adibidez. Oso ondo. Hola, xe. Gaina erremolatxak normal negozita eta saltzen dieta errexea. Bai, errexea, bestela etxen itxeko lana dauke, bai. Normalen espresen eta iken da. Ia patata, ia dao. Denbora luzu ezen barko dugu. Bai, azkenen lana da gero zuritzea eta dena, bera, gaur egunen basauta ekartzen dituzte eta primera askok, erabiltzeko mogun, momentun. Eta gaina dago zabat, nahiz eta beron, hotzen, erabilezak edu. Ez dakit ohitura, bueno, nik uste jendea... Ohitura gehiago, hotzen, Bai, hotzen igual ensaladan edo, baina, bueno, lanen baukeu plateren bat fuakin eta kinoakin, remolatxekin iken deuna, eta, bueno,
jendei kostatzen zaio igual eskatzea, baina eskau eta gero nahiko, bai, nik uste baietz. Bueno, hau itzalduko dugu, hau ja pronto daukegu. Bale. Ba ez bada ur pixka gehiagotako dio, ezer gabe gelditu erre bartzaigun, eta nahi deuna da egostea. Ba, oso ondo, primera. Eta bueno, saltxa hau ere ja murrizten nahi da. Bale. Orduan, honiz itxoin behar diogu pixkat, ezta? Bai, segundutxo bat, nahi bezu hau gatza eta piperra puntxu jartzen dio, eta kola hau egiten dugu, eta ja, daukeu beste saltxa, saltxa ja pronto. Oso ondo. Botako dio nik edo? Bada espada. Eske, ondo atatzea. Gutxi bota diot. Azkenen gero igual pixka gehiago murrizten bado ere indar gehiagi esartzeko. Azkenen atako deu. Bueno, hau ere aukera ondaukeu, nahi badeu hinojoa eta kipulina txikitu birrindu eta igual pixka potologo bezala geldituko da, baina bueno, azkenen esne gainakin ja bere saporea badauke hartuta. Infusionauta dago. Eta bueno, saltxa hau inezkeo badakizue beste arraietako bai balio dula. Bai, askotan estilo honetan adibidez langostino burukin edo zigala burukin saltxa hau daiteke, gero nik uste duela urte pilo bat hemen rabiolik ingenitunen. Bai, azkenen zigala saltxa estilo honetan zan, igual zan kipulina gehi zigala buruk, koñakar, dotxuria, eta bueno, prozesu hori zeuken. Mundiala zeon, Eta bueno, hori ere pixka murriztuko dugu, hau esten badiazu hortik. Eta ja, patata ere nik uste, igual baten indikan pixka gogorra dago. Igual segundutxo bat itxon barko dugu. Bueno, badakizue, patata ondo egosi arte, pixkat itxegan. Ba, hementxe ditugu patatak, patata, ondo egosita, eta orain inbar dana da. Ingo dugu betiko pure bat, igual pasapurezakin inbarren, ba, hemendik pasauko dugu pixkat. Orduan honea, bota. Eta azken esan deguna, azkenen ur pixka geldi erortzen bada, ez da inongo arazoik. Arazoa da, grasa, gurina edo olion bat botatzen badi hori ez da deshidratatzen. Orduan, ja hor arazokin hasiko gineke. Oso ondo. Horrela. Eta azkenen da, pasatzea edo goiara batekin, horrekin, edo, bueno, nahizun bezala. Izango esan pasatzea, bai. Holaxe, indarra egin. Ez dakit dugu jalduten, Eta azkenen gero, hau da paper sulfurizao edo, bueno, ez da pegatzen edo estilo hortakoa. Labeako erabiltzen paper horitakoa. Aida erortzen. Holaxe. Azkenen pasintzit pixkat ere duki behar da, ere batzutan, indarra eta trebezi pixkat. Azkenen kantidade pixkakin, porque gero errobolokin, rodillokin lusatu inbar da, eta azkenen galleta fin bat bezala gelditzen da. Holaxe. Bale, bestela igual atea danakin, behitu. Bai. Kontuz. Maixoi utziko jo. Maixoi. Azkenen, haulako kantidade batekin nahiko izango dugu. Uste nun hau bakarrekin, nula, baino ez. Ez, normal horrek trukoa dauke. Gu nola badakigun zema gelditzen den. Bale. Oin aukera dago. Honei gatze eta pipar pixka bota, edo gero frijitu eta gero igual gatz pixka botatzea. Gero botako diogu. Bale. Eta jazta, hau baztertzen badeu. Eta ingo deu. Hola, zanpatu. Bai, zanpatu. Ez, eta gero, hain fin gelditu behar da. Epa, hain fin, holaxe. Holaxe, azkenen. Dirudi desastre badala, baina hola ondo gelditzen da. Oin arte bintza bai. Eta hau, esan deguna, labera sartuko dugu deshidratatzea, lau bostordu, segun patata zenbat humedadea dauken, 70 graduta gutxi gora bera. Zu temperatura bako. Labea ja berotuta daukeu. Eta daukeuna da, lau ordu hemen ezin degulako ekarri dugu. itxoin. Ja, inda. Eta hau, trueka, urrengoako. Merindarako. Orduan, oin ingo deuna da, kazotxo baten edo sartain baten frijitu. Bale. Orduan, jarriko dugu pixkat olio kantidade pixkat generoso. Bai, ez? Pixka gehiago, bai. Azkenen ondo frijitzeko. Jarriko dugu martxan. Holaxe.
Eta olio ez da, ere oso beroa ez da egon behar. Bestela, geldituko zen teja bat bezala iluna, eta saiatu bargea pixkat, transparente kristal edo lortzea. Bueno, atatzen dana, jarriko deu. Ezen ez duen nola galitu da? Azken deshidrauta da purea lehorra ulertzeko. Eta saiatu bargea, pusketak ateatzen. Platertxo bat atako deu. Hola, eta azken da sartuta, osea, hau ja krujintea dago, baina, olio puntu bat, beti zapore puntu bat ematen dio. Vale. Hiru bat pusketa hola frigituko ditugu. Ze kuriosoa izan. Bai, azken, esatezu, zer berezia karriko dugu pixkat aldatzeko. Batzutan igual gehiagiz gara komplikatzen, gero gauza zuzenen ikeko ere, baina, La jendeta erakusteko etxen aldala, baina, hau bai alda. Platertxo bat atatzen badiazu mesedez. Lan gehixo hartuta, baina, ez dut estatzen da. Baina, azkenen dala gauza bat ere etxen indaitekela, nahiz eta pixka komplikatuagoa izan. Bai, nahikoa. Hola, eta esan deuna, probauko deu. Gero hor badakizue olio asko botatzen duela, baina gero hoi... Beti, bai, xurgatzeko paperaten, bai. Patatak ez daukela, esan hau erabilidai. Bai, honek ez dauke ezer, azkenen. Saiatuko da pusketa txiki batekin, abertzen muz gelditzen dan. Fortego behar du. Igual pixka bai. Bai, ez? Baina igual ez du ere efektu hori de frigitzena, Bakarri da olio pixka hartzea, orduan. Bai. Azken lehorra dago, eta, hau die patatas kristal edo deitzen zaiona. Gehiegi iluntzen da eta frigitu ikien da, baina azkenen ez dugu nahi frigitu sentsazio hori ematea. Azkenen atea bat nahi dugu, hori transparente. Bai. Hau patatas kristal deitzen diote ere. Hola, denbora pixkat. Bai, oso gutxi, Bai, azkenen da... Incluso itzaldu, bestela gehiagi... Bai, bestela ilundu ingo da. Eta ez dugu nahi deun efektua lortuko. Bai. Hola, Oso ondo. Oiak ebero daukeun, bazu beste pare bat ikien ditugu. Bale. Oso ez da egit ez da sartuko zaigu, baina, Beste platertxo bat atatzen badia zu atatzeko, eta ja bukaera da hurbiltzen nahi gara, platera aurkestera. Bida, nola gelditzen dan? Azkenen... Transparentea gelditzen dira, gardena gelditzen dira. Horregatik ni uste patatas kristal edo dituko diotela igual. Gero oso zapore goxoa dauke, patata frigitu zaporea dauke, ez dauke besteik. Azkenen da patata, lehortuta eta gero frigituta. Azkenen ez dauke beste... inongo zeik. Hola, hau ja, baztertuko dugu. Bai. Bai, kenduko dugu. Hola, hau esan deuna, beste rezeta bateako gordeko dugu eta gero erabiliko dugu. Orduan, azkeneko pausua falta zaigu, egaluzea egitea. Eta ingo deuna, sartaien. Hemen ez zerratzeko. Bale, oso ondo, primera. Oso ondo. Hau ez du behar. Oin bai, sartaia beroa bardeu, txorratatxo bate oliona, gehiagiz, porque nahiko grasa dauke ere, nahikoa. Bai, zati horrek ez, normalen. Eta igual, gero, dekoratzeko igual, bitiratan, ingo dut. Hola, eta bai izango dela, buelta eta buelta, nahiz eta pixkate gordinik gelditu erdikalden, normalen izaten da plater bat gutxi inda zea. Ateatzen ez zuela. Bai. Eta janin bar da. Bai, galuzea gaina, asko hitzaile gustatzen gutxin da, baina bestela lehortu iten da, eta pena bai, eta azkenen, mendrezka izan da beti beste grasa puntxu bat dauke, eta orduan igual errexago jateko, eren ez da pixka gehiago inda egotea. Hau bero da honen, jazta. Eta vuelta ikeko. Nire batzu probutza zu saltza hinojona, a ber. Zemuz da hon, piper hautsa ez dio gota. Igual barko do pixkat. Ze hola. Ospin puntu hori oso zapore goxoa ematen dio. Ba, igual, piper puntu bat. Ba, bota duzu, venga, gatz pixka eta piparra.
zuk gero txarra baldin badao, Kulpa Aina izango da. egiko do, kulpa, hoxe. Oso ondo, esan deuna, buelta y buelta. Hau ja, ate ingo dut. Pixka nahaztuko deu. Gehiago, bota bat Ez, nik uste, ondo daula, lehen proba denik, da pixka behartzen, baina holaxe, nik uste nahikoa dela. Holaxe, eta gero, ja oin, plataren presentazioa edo ingo deu. Vale. Hau aztertuko deu, Oso, no? hau hemen utziko deu, azkeneko ja pausua, platera presentatzea izango da. Bueno, bi presentazio iken deu. Beti bezala, zu bat eta ni beste bat, iken deula, edo bestela hemen jatzen geha biok, Bai, nahi zu bezala. kenduko izut Vale. tablata, hola, leku gehiago Oso ikitzeko, ondo. eta ja dena txukun da Oso behar ondo, da txukun. bezala itxeko, platera un mondo ikusteko. Holaxe, eta biok Vale. jartzen geha hemen nahi baizu. A ber, Bueno, lehen da bizi, nik ingoet bestela, eta gero zu nahi zuen bai, bezala, nik gero kopiatu itizut. Kopiago ez, edo desberdin nahi zuen bezala, Azkenen guarnizioa, Bai, indeuna, erremolatxa, Pilo, tomate, osea, ez da guarnizio ontxo. hori, oso berezia Ni pilo bat iruditzen ere erabiltzen dut, egia esan asko erabiltzen dut ere. Gero, inbardetena da, erremolatxa pure batekin, dala bakarri erremolatxa, ur pixkat eta birrindu. Ez daute Vale. beste... Eta nola gozo-gozoa dan, ez dezu ez da puntxun jarri behar, ja bere puntxun etortzen da normale, oza, da hola. Hemen usten dizut. Zerreztuko deu. punta jarriko Tako ditan. deu. Hinojo saltxa eta ospinak indakoa. Azkeneko pausua. Hanik hau, Ega algo bat luzea. bakarrik jarriko ez? Holaxe. Eta bukatzeko, bueno, ziko jo baino ahi. Gero azkenen plater polit batekin jartzen Oia, badezu, bai. apaintzen da bea bakarriki ia. A ber, Ia ez dago Jo. desberdintasunik. asko gustatu zaitela, nahi... Ai, txoine zaintzuria eroin zait, Holaxe, eta nik nahi nun zaintzuria hemen. holaxe. Eta hause jarriko dugu. Oia, libre nahizun bezala. Hola. Eta baina azkenen, patata, kristalak edo patata gaietakin dekoratuko dugu. Jartzen dugu erdin, eta puskau gabe, porque pixkat delikatuk izaten die. Ez dakit, edo zein lekutan, hola, pixkat gaina platerei volumena bezala, edo, Bai. bueno, itxura iken dio. Eta azkenen da gauza bat, ez dola betetzen, hasi erabili dezakegu. Nire kamarak parra jau, Bai, Azkenen- bai, jarriko bete unen baten hemen. Ja, zu ohitu zea, ber beste nola bitzen dien, orduan. Ba, bueno, hau izango zen gaurko proposamena. Mateo, Horretuko dugu. ezkontza badaukeula zerbait gaur guardi. Gaur zehose berezia orduan. Oso berezia, itxura eharra dauke eta deseatzen gaude probatzeko. Ba, mila esker bixen. Zuei. Beti bezala horrelako gauza bereziak eta goxoak ekartzadatik. Zuei. Horrengo baten izango gara berriz. Bueno, deitze bazu hemen egongo gea. Hoxe baiet. Oso ondoa. Eta zuei ere eskerrik asko hortxizatadatik eta horrengora arte, honein.